Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian Halako Baztan proiektua martxan jarri du. Zerrian Halako Baztanen proiektuan jarraitzen dugu, Baztango udalak badakizue prestatu duela zuendako eta nire laguntzakin, orden eskaini behar dugu untekoan aratxeak eta bere behiaren esnekiaren produktuekin eginako rezetak. Behiak baserriaren ekonomia zuen bere gain, jatekoa, diru sarrerak eta baserriko lanetarako indarra. Prestatu behar dugu ensalada de pela, garbantzuekin eta jogur salsa batekin. Garbantzuak egiteko manera diferente bat, bale? Orden behar dugu 500 gramo garbantzu edo txitxiro, gero, hau salteatuko dugu berdura pixka batekin, eta gero egingo duguna da pixka bat apaindu jogur salsa batekin. Eta hortarako behar dugu jogurra, behar dugu baratxuriak, komino pixka bat edo espezia pixka bat eta ozpina eta olioa. Bai, xeatuko dugu tipula eta baratxuri fresko bat, pixketola zati handiak ikusteko pixka bat platerian. Orain garaian gaude, gainera, baratxurietan, ondarrekoak ja izango dira. Olio pixka bat jarri dugu zartainan, eta orain frijitzen dugu pixka bat, ematen aldugu gatza pixko bat. Gustatzen bazaizu espeziak komino pixka bat ere bai, hementxe berian, gero ere gehiago botako dugu. Gehitzen aldugu garbantzu egoziak. Dakizuen bezala, rezetak beti dira orientagarriak, hau da, rezetan ez du jartzen bareazkiarekin potxatzeko garbantzua, baina egiten alduzue edozein barazki motakin, gustokoa duzunarekin edo gabe. Rezetan ez da agertzen, baina nahi izan ezkero beste puntu bat ematen dio, eta hola zuen toke personalara ematen aldiozue, laterari. Bueno, listo. Jogurrak esneak baino laktosa gutxiago du. Horregatik laktosarekiko intolerantzia duten personek esnea baino hobeki onartzen dute. Orain jogur salsa egingo dugu. Suerte handia daukagu zonalde honetan, zen dakizuen bezala badaukagu jogur produktore bat, eta erabiltzen aldugu jogur hori salsa hau egiteko. Orduan,
4 jogur edo 400 gramoko pote bat beharko duzue. Hartzen dugu baratxuri ale batzuk eta matxakatzen diogu. Hau botatzen alduzu gustora, gero eta baratxuri gehiago, zapore gehiago. Gustatzen bazaizu hauniz bota denak, edo bertzenaz gutxixo. Komino beste pixko bat. Ozpin ere 2 kollara dola. Eta hau jarriko dugu gainetik. Gero olio pixka bat. Eta baita ere fruitulor batzuk, adibidez, giltxaurra batzuk erabiliko dugu ondarreko momentuan. Horrela. Horrela, ensalada epel bat, goxo-goxoa, eta gainera, hori, legumpreekin egin du. Altzenekien baztanen esne behi arraza ugariena frisiarra dela? Txitxirio edo garbantzo ensalada epela jogur salsarekin osagaiak. 500 gramo txitxirio edo garbantzo egosi. Jogur salsa egiteko 4 jogur natural. 5 baratxuri xistor birrindu, gatza. Kollaratxo bat erdi kumino eotu. Kollaratxokada bat ozpin. Akitzeko 500 gramo intxaur xeatu. 4 kollarakada olio. Bueno, hemen aurkezten dizut egindako rezeta, garbantzoak bertze modu batean jateko, modu desberdina, modernoago, eta freskoa eta udako aproposa. Bai?